buruzko informazio asko dugu. Zentzu horretan ez da narrazio oso izena izan. Nik uste dut berez, asko adierazten duen hizkuntza izan dut. Eta gero tituloa, etzen diruagatik. Ez baldin batzen diruagatik, zergatik otezen, zer dago diruarekin lotuta, hor dira galdera batzuk liburuan zehar topatzen direnak. Eta hasieratik gainera presentzia handia dakar. Nobelaren lehenengo hitza sos hitza da. Hemen atzekan dago kasu lehenengo paragrafoa, eta esaten du, sos bat bera ere ez nola pasako esan dut, beti berde. Eta gainera dirua kokatzen da, testuinguru esoiko batean. Nire ustez, nik nahi duena zen, alde batetik, diruaren tabuarekin aztertu. Dirua ez da tabua, eta orain inoiz baino gehiago entzuten da diruaz eta zika makroekonomikoetaz, eta bat, baino testuinguru batzuetan tabua da. Eta batez ere, adizkiden artean, harreman sentimentaletan, eta bat. Eta lehenengo paragrafoan ja ikusten da dirua, aipatzen dela, bi personak larrua joan dure, justu eta hogea. Igual, intimitate gertuena asaltzen da tokia, ez? Diruaren tabua, zergatiren tabua, hori soziologoek esan dako dute, nire teoria apalean edo nik uste dela gure antolatzeko moduan eragin duen tabu bat, nire ustez instituzio konsakratuen alde eta familia tradizionala, administrazioak, lana, horrelako instituzioak indartzeko, baina besteetan, dirudi zerbait arrotza bezala, itxusi bezala gelditzen dela dirua hitz egitea, dirua erabiltzea, harreman